ongietorriak Donostiara. Amazterdiak oraintxe bertan ikusentzuleok zuzenean, minutu gutxi falta da gaurko zuetxea ikusteko, frantziarak gaurkoan, eta mentxe daukagu, bai, gaur gonbietu askorekin gaude, izaro? Gonbiatu askorekin gaude eta oraingoan gure aldamenean emakume zoragarri badugu. Hainbat eta hainbatetan gure belarriak gozatzen eta zer nola gozatzen jakinduena. Idoia Uralde, mi esker gaurkoan gurekin izateagatik. Eskarrik asko zuri, eh? Esan dituzun gauzangatik, eskertzea, oizaro. Ez, zea hotx polita duen Idoia. Oso polita. Zenbatetan entzun dugun eta dantza egin dugun berarekin, bai erromerietan, bai aurrekin ere etxean. Ze aukera asko izan ditugu zure ahotsaz eta zuretaz gozatzeko, ez? Bai, desente, bai pailazoekin, bai eganekin. Bai, izan dezute. Orain, aukera izan dugu. Aukera, bai. Orain momentu hauetan eganekin zaude, hainbat urtetan, eta zuen udako betiko turra egiten, eta? Egiten, ez da? Zer modu zabiltzate? Bai. Oso ondo, ja, buztu erdia, ja, gutxi gora bera bukatu dugu. Eta, bueno, guendik animokin, gogokin, indarrakin, eta oso ondo goaz. Oso ondo, bai. Udara behintzat ona izaten ari da orduan, ez? Hor, bai. Ikusten zaitugu irudietan, ikusten zaitugu eganekin, eta hor, telebistan ere bai, okerrezan emanago kantu kantuan. Giroko, ez? Kantuan saioa izan zen. Kantuan saioan hor ere ikusi zintugun, eta bueno, esperientzia oso ezberdinak pentsatzen dut izango direla, ez? Zuzenekoak publikoarekin, zuzeneko harremane hori duzunean, ez? Eta horrela, ba, telebistaren bidez grabatutako saioak eta egiten direnean, ez? Nola sentitzen du hori artistak? Ba, nire kasu nahi ez, ni kamarakin hau bat eotxuta. Orduan, guatzen zea guz, bai. Ginele guz egin honitzen kantua. Bai. Gogoratzen du. Bai. Ba, bueno, oso desberdina da. Zeni plaza emakumia naiz, eta plaza, ba, bueno, publikoarekin, jendean berotasun horrekin, ba, bueno, sartzen zea. Bertati bertara, ez? Oida, nahi gainea giro familiarra asko gustatzen zait. Nez oso, bai, giro familiarrekoa, eta orduan, distantzi bat ikusten detenen, edo kamarak ematen dizun zea hori, errespetu hori, edo ez dakit distantzi puntxu hori, ez dut oso ondora maten, kostaite zait, baita ere, oitura falta da. Nik lehen zaten dune, izan hori kontatu dugu gainera, festetan, joaten zareten errek guztitara, nik getarien ikusi nituen, nola betetzen duzue plaza beti, nola lortzen duzue. Mundu guztiet antzan jatzen duzue, txiki, gazte, eldu, ni neure antxego nitzelako umeekin dut antzan. Nase, arrera hona daukazuen, hainbeste uteta gero, ez da? Gaina getaia aipatzen dezula, getaian oso gustoa duten gehaz, getaiako jendeare horrek asko itxeu. Ez da beti berdin naizaten. Bai, oi, nabaritiko duzu ez, herri batetik bestera ez... Desberdintasuna da. Adibidez, baldago ezberdintasunik ez dakit, Gipuzkoarren eta Bizkaitarren artean, edo gehiago da herritik herrirako aldea. Herritik herrirako aldea. Bai. Nik esango nuke baietz, bai. Azkenen, ba, bueno, kostaldekoa zean, barrukaldekoa zean, ez daugarri desberdina. Beraz, kostaldekoen saltxerotasun hori, nabaritzen da, plazan ere. Barrukaldeko geanak, ba, igual, lotxatiko gea, edo, ba, bueno, pixkat gehiago kostatzen zaigul, ba, zehortan sartzea, saltxan sartzea. Soltatzea, igual, bai. Baina, adibidez, getaiarrak, bueno, getaian oso ondo, oso gustaten geha urtero, eta... Zizango dut, ba. Urrena solista bezala hartu garezu aldamenean agus, eta batzukete egiteko. Zabia zaldia ze peina rapatu nindun, angetarian bertan eta bai, jarrizidean, benetan, zuk estarria osondo daukazu, zaldia zek zaitzen dure indikan osondo dauka, Bai, nola beste duen Xabierrek, bai. Bueno, estarria ipatu dugu, izaro, nik hortxe bideo batean ikusi dut eta lehen ikusi dut. Badatorre emakumea, ez dakit noaz torre emakumea. Kamaren kontra joan da. Bai, kamaren azetorrela esan dut, ez dakit noa torren. Baziriren guen azetorrela gainera. Torri politori, torri guen, onzondo pasako duzu eta. Barkatu emoztu egin dizut eta. Ez, alegia, estarria getik ari ginen da, ikusi dugu Idoia kantuan, baina Idoia, izaro, zuzenean ere guztora entzungo dizugu, zeo zara kantatzen. Bai, egingo zen iguke hori. Bai. Ikusen zuleok, adi, oraintxe bertan akapela kantatuko digulako Idoia Uraldek, beraz planoan gaudenean, lasai, amarrak eta gota amala omintu, zuzenean Idoia Uralde. Hau, Euskal Herriko amatxo guztientzat, bereziki Leire eta nire amatxonetzat, Leire nire izparentzat. Txantxangorri batek bezala amatxo kantatu nahiko nizuke. Goxo, eskatu gabe eman dizkidazun musu bentruke.
zuzarenez nire ilargi betea eta ni zure iratxo. Sekretutxo bat esan nahi dizut, bihotzean gorde dezazun zuk. Zenbat maite zaitu dan amatxo. Osondo! Eta mila esker, eskerrik asko Xabier Zabalari kanta hau egiteagatik. Osondo, osondo. Zora Garridoia, eta bueno, muso handi bat amatxo guztiei, eh? Agusen amatxori, nire amatxori, temen dauden amatxo guztiei, munduko amatxo guztiei. Honezkero batzuk malkotan egon modela, bati pasureak. Bueno, ba, Idoia, Uralde, benetan mila esker gabo gurekin hemen dut egatikan, plazer bat izan da benetan. Oso handia. Eta proxatu, zuek ikusteko garraitere hemen ingurutik. Bai, bihar herri esaldeagoaz, pixkat urruti, baina gerturatzen etorreko, bai, Bizkaian ebagadue, amezketan elaizter, Gipuzko aldetik, baina bueno. Osondo, ba, jarraitu horrela, ba, hemen Euskal Herriko Herriosako eta inguruko plaza guztiak alaitzen eta, bueno, ba, pozez betetzen.